Balduzu esenitartekorik mendekotasunarekin, zaintzaile bat kontratatzea pentsatu duzu inoiz adineko familiako kide bat zaintzeko adibidez, ba jakintzazue lanerako etxean bertan lo egiten duten langileen ia laurden batek ez duela atsedenik hartzen aste osoan. Hausnarketarako datuak eman ditu Bizkaiko etxeko langileen elkarteak. Paperik gabeko langile egoiliar horien erdiek 900 eurotik berako soldatak jasotzen dituzte eta laurden batek beltzean jasotzen du lansaria. Elkarteak dio, sektore horrek agerian uzten duela atzerritarren legearen hipokrisia, batez ere emakume etorkinek betetzen dutelako gure gizartean mendeko pertsonak zaintzeko behar hori. Paperak edukiala ez horrek finkatzen du aldea gehiegikeriak gertatzen direnean. Emakume atzerritarrak dira, zaintzen dutenen pertsonen etxean lo egiten duten langile gehien-gehienak eta oro har sektoreko langile guztien 182 dira kanpotarrak, beraz garbi dago kontratatzaileen esku ere badagoela behar bezalako lan baldintzak ematea.